Oraindik alarma egoera ez zegoenean, debekatu ziren bisa-bisak, hau da, presoekin bisita zuzenak egiteko aukera. Hoiek kendu ziren eta utzi zen aukera kristalarekin, kristalartean egiteko bisitak. Baina gero larun batean ja alerta ezarri zenean, ba, ja debekatu zen guztia Espainian. Frantzian aurreko asteburuan murriztu zen pertsona bakarra joan zitekela, temperatura hartzen diote eta sukarra badute ezin zen sartu, eta gero 70 urte baino zarragoko pertsonak eta aurrak ezin ziren sartu. Orduan urrengo asteburuan ba 200 preso bisitari galituko dira, 250 preso bisitari galituko dira. Gero espetxe barruan ere beste neurri batzuk hartu dira. Adibidez, aitak esan di, bera ikasten dago, eta klaseak suspenditu dizkiete, irakaslearekin harremanik ez izateko. Polikiroldegira ezin dira sartu modulu desberdinateko jendearekin ez elkartzeko, eta gero ere jantokian txandak egin dituzte. Osea, joaten dira plantaka jantokira, eta esan di, pues, pixka puta dela, ze bera dago bigarren txandan, bera joaten derako ja janaria hotza dago, azkenean lehen jaten dutena, pues, jaten dute, gero besteak. Errepikatu nahi baduzu, itxaron beharko dute planta guztia bukatu arte, eta gero errepikatu dezakezu, eta sori. Bai, gure osasuna babesteko, alik eta neurri gehien hartzen ari gara, baina presoak espetxe barruan daude, espetxe barruko baldintzak oso kaxkarra dira, edozein gaixotasun hartzeko, baina bueno, kasu honetan, beraiek lege batzuen menpean daude, ezin dute beraien nahi duten neurriak hartu, baizik eta uzten dizkietenak. Eta gainera aipatzekoa da, espetxe barruan badaudela 70 urtetik gorakoak eta preso gaixoak. Hauek arrisku taldearen barruan daude, eta hau dira oraintxe bertan guri gaiek kezkatzen diguten pertsona. Gu baina orain ari gara bizitzen solamendu hori, ez, edo behintzat etxetik ezin atera hori. Beraiek oraindik isolatuago daude egoera honekin, geldituko direlako asteburuan bisitari gabe. Eta eman zaien neurria esan duan bezala 4 dira, baina ez da nahikoa. Eta eskatu duguna da, 2020 mendean posible dena gainera, postutan oraintxe bertan gauden bezala, bideokonferentziak egitea. Eta uste dugu ez dela zaila beraintzat hau erreztea. Gainera ere bideokonferentzia horiek doakoak izatea, ze orain behiak ordaintzen dituzte, baina pues badaude preso arruntak ere izan daitezke, igual ekonomikoki oso ongi ez daudenak, eta kobratzen badizkiete dei hauek, agian ezin dute aukera beraien familiekin eta komunikatzeko. Virus hau sartzen bada funtzionarioen bitartez izango da, ze senideak ezin gara sartu, eta neurri gehienak izan beharko dira funtzionarioak. Eta neurririk gabe egoten badira beraiekin harremanetan, bazkenean sartzen bada eta espetxe barrura sartzen bada oso arriskutsua izan daiteke, ba hori, ez daugolako garbitasun aldetik, ba ez daude baliabideak garbitasun egoki bat mantentzeko. Medikuen aldetik, pues ez dakit zer gertatuko zen sartuko balitz birusa, baina kanpoan ja nahiko desbordatuta badaude. Barruan 3 medikurekin ez da izango nahikoa, kanpora ateratzeko oso zaila da, ze pues hori, esposatuta eraman beharko dituzte. Ez dut uste, ez dakit nola ingo duten, baina oso garrantzitsua da virus hau barrura esartzen. Bai, duela atzo edo bi egun jarri genuen, bueno, kanpaina edo proposamen bat egin genuen, ba, presoei idazteko. Azkenean, guere erabatera isolatuta gaude, ez? Pixkat zerratuta gaude etxean, eta denbora pasatzeko gainera aukera bat izan daiteke eskutitzak idaztea presoei. Presoak ere, claro, beraiek esan duan bezala, beraien isolamendua bikoiztu da, ez dituztelako bisitak. Orduan, pues beraiei iristen bazaizkie kanpoko berriak eta asko eskertuko dute.